embarcación. Vale, eman zaio, laugarren txanda honi irtera, eta gogoratuko dugu, lehenengo kaletik, Deustuarrak doazela, eta bertoko patroia Gerardo Ranero dala, eta hauze ganera entrenatzailea da. Aurrekoa edo proela Arrantz Bilar da, eta bere lehenengo urtea Deustuen da, Kastrotik etorritako arraularia dugu. Bigarren kalean, Ondarrabi doa, eta Ondarrabikoak, bere patroia, Borja Jorge da, eta aurrekoa Gonzalo Bueno. Hirugarren kalean, lehenengoan, Zarauztarra dire, enpatakoak, eta bere patroia Gaizka Garmendia da, eta aurrekoa Cristian Erostarbe. Eta laugarren kalean, Arkote, Elbetia, Plentziatarra ontzian joango dire, eta hauen patroia Joseba Mancebon, eta aurrekoa proela Ibon Herrero. Orduen, badakigu, hauek be animatu behar dugu zela, eta ez ahaztu, itxudoa zela, baina ez gor. Orduan zuen txaloak eskertuko dutela. Merci beaucoup, tout le monde. Sailkapena orain arte, aurretik, egongo litzateke, Getxo, bigarren Ibaika, hirugarren Lutzana, Mundaka laugarren, bosgarren Bermeo, seigarren Santurtzi, Zumaia B, zazpigarren, zortzigarren Raspas, bederatzigarren Castro, Donostiarrak amargarren, eta Kolindrez 11garren. Baina orain txanda gogorrena edo indartsuena datorrela, badakigu guztiok. Beraz, agian, gehi lau posizio bakoitzak ditu beharko zaio.
paus izan da, 4 minutu eta 56 segundurekin. Bigarrena Deusto, 4 minutu eta 57. Hirugarrena Hondarribikoak 5 minutu eta segundu bategaz. Eta Arkote 5 minutu eta 2 segundu. Primero Zarautz, 4 minutos 56. Segundo Deusto, 4.57. Tercero Hondarribi, 5.01. Y cuarto Arkote, 5.02. Bueno, ya urbiltzen ari dira, mesedez, ya joan zuen eskuak berotzen, poliki-poliki. Bata ontzia, aurretik datorrela dirudi, baina ikusi beharko dugu, bigarren ziaboga honetan, ia hola zedan. Nik lehenengo kalea ez dut ikusten baina. Guren arteko lehia da, lehenengo postua, nork irabazi gaurko honetan. Bata ontzi aurretik datorrela. Bai. Bueno. Tomatera hemen lehenengo kaleti be badator. Lehian, laugarren kaleko. Arkote gaz. Aurrera desko! Gusten duzuen moduren bata. Bigarrena. Deusto. Tomatera. Oso ondo gutila. Venga, horretzarea, mesedez. Ez dira entzuten. Eta haurek ez da entzuten, be. Aupa mutila. Aupa mutila, aurrera. Estropada erdia ginda be, eta badirudi, aurretik. Gipuzkoarra doazela.
Eta deustuarrek ez dute amorerik emango. Bega mutilak! Ia denborak bigarren ziaboga honetan, lehenengoak Zarauztarrak 10 minutu eta 4 segundu. Bigarrenak Deusto 10 minutu eta 11 segundu. Arkote hirugarren 10 minutu eta 16 segundu. Eta laugarren Hondarribia 10 minutu eta 27 segundorekin. Primero, Zarautz con 10 minutos 4 segundos. Segundo, Deusto, 10 minutos 11 segundos. Tercero, Arcote, 10 minutos 16 segundos. Y cuarto, Hondarribia, 10 minutos y 27 segundos. Txanda honetako ontzi guztiek besteak baino arinago egindabez bigarren ziabogak. Beraz, joan gehitzen lehen esandako sailkapena oraingoz bat. Lizardi, Rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik, eta belatzean eseri gaitu denok, erlojua janez, baina mezularia bidaliagu alozko torrera, eskilara luzetan beleak usatzen oteintzen ikusezan, gero kanpaiak entzun dizkiagu, zakurrak zaunkaka, orduan sortu aiz bidetik balantzaka, eta irekin aurrez aurre. Jarri garenean zerralder hori aiz gure oinetan, eta gorpu gorintzen. Udazkenaren tronoan, ertsi dizkiagu begiak adiozik ez, eta goizaldean, musika zur batetan zarturiko petit poet, birotekniari gabe, lurperatu hau baratzan, Lizardi. Rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik, Lizardi. Rimbo etorri du, kitaz galdezka eta gu, ere ire zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik. Hirugarren ziabogarantza. Historia pizkatxo bat, ARC edo KAE, Kantauriko Arraun Elkarte hau, orain dela 9 urte sortu zen, eta beraz, aurtengoa 9. ediziokoa da. Eta elkarte honetan, hainbat arraun talde osatzen dabe. Arkote, Bermeo, Elantxobe, Castro, Colindres, Deusto, Donostiarra, Getaria, Getxo, Ibaika, Hondarribi, Legitzarra, Lutxana, Mundaka, Ondarroa, Orio, Raspas, Santander, Santoña, Santurtzi, San Pedro, Trintzerpe, Zarautz, eta Zumaiko arrauntaldeak dira.
Tarasca Taberna, Los Chopos, Hostel, Tenis Busturia, Restaurante Portuondo, Chiringuitue Umbelin, Gernigas Villanueva, Murgua, Mundakako Ogi eta Opildegia, Casino Mundaka, Donde Alejo Bar, Mundaka Sur Shop, Seguros Bilbao, Hotel El Puerto, Restaurante La Fonda, Taxi John Domínguez, Atalaya Hotel, La Leñera, Café Anchoquia, Etxepe, Administración de Loterías, Transportes y Grúas Guernica, Hotel Mundaka, Autoservicio Tere, Bar Ibarralde, Bar Portu, Mundaka Swing, Apartamentos Mundaka, Bar Itxasne, Mundaka Arquitectura, Isasugasa Leteria, Kide SC, José Antonio Begoña Iluminación, Txoko Etxezuri, Urdaibai, Bangarra, Gote Aurrera, Katilotzu Taldeak, Bide, Eskuartean, Restaurante Bodegón, Aspaldiko, Bertoko Margoak, Farmacia María Ángeles Etxebarria, eta abar, ganak izan dauz. Bueno, bentze datoz ja, Zarauztarrak, lehenengo, sailkapeneko lehenengo postuan, jarraituko dabe, uste dugu, bai, lehenengo kaletik, horretik ez dut esan ikusten, anentze datoz, tomatera, ontzikoak, Deustuarrak, bueno, txalo hor mesere, tanontzako, venga, hau pasara, venga Deustuarrak, ez ikiri, oso ondo, venga mutila, txalo bero baterentzako, Zarauztarrek, lehenengoak, izango dira, bigarrena, tomatzera, sailkapen orokorrean beraz, lehenengoak, Zarauz izango da, eta Deustuko tomatera bigarrena, aldik, laugarren kaletik, Pentsitarra ontzia dator eta gainean, Hondarribikoak. Venga, oso ondo mutila. Oso ondo. Ia azken denborak, ikusten dugu zen. Bueno, hementsa dakagu azken denborak, lehenengoa, Zarautz, 20 minutu, 36 segundu eta 57 uneko. Bigarren, Deustu, 20 minutu, 52 segundu eta 60 uneko. Hirugarren, Arkote, 21 minutu, 3 segundo eta 26 uneko. Eta laugarren, Hondarribi, 21 minutu, 6 segundu eta 65 uneko.